Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Lurra zaintzen baduzu, lurrak zainduko zaitu. Xarif eta Peru areatzan daude. San Tomas eguna da, eta Larunbata gainera. Inguruak jendez gainezka. Ibili ere ezin da egin. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Bea busti-bustirik dago oraindik. Eskaileretan ere ezin jesarri? Aste honain beste euri, txingor, oinastu eta trumoi izan ondoren zer gura dozu ba? Ba, gaur, egun polita argitu du. Eta ez dago hainbesteko hotzik. Ez ba, egin barik. Nik badaezpada arroparik lodienak jantzi ditut. Artilezko galtzerdiak eta tokila ere artilezkoa. Begiratu ze polita den. Eta ze ondo ematen didan. Gero eta arroagoa zara, Xarif. Ni bai. Eta zu bezalako arroaren buruan putza ugari. Baina zeu ere abarka gerrikoekin etorri zara, Peru? Txaleko eta guzti. Eta txapela? Non duzu txapela? Bururik ez duenak, txapelik beharrez. Iaz galdu egingo nuen. Ezin izan dut aurkitu. Baina berdin dio, ez da ezer gertatzen. Ba, niri gustatzen zait detaile guztiak zaintzea. Ikusten duzu zelan ipini dudan buruko sapia? Polita da jendea baserritar janztea. Jai ederra da gaurkoa gero. Bai, egia esan. Polita da, lehengo janzkera eta ohiturak gogora ekartzea. Eta batez ere taloa jatea, ez da? Geuk ere jan beharko dugu, ez? Bai, laster, besteak datozenean. Denok batera jango dugu, ez? Nei, begira Peru nolako ilara dagoen taloa hartzeko. Guazen harin, eta txandari itxaroten diogun artean helduko dira. Bidali WhatsAppa non gauden esateko. Hau da jendetza, ibili ere ezin da egin jendearen jendez. Bai, baina gure osabak dioen moduan, gaurko egunez baino ez ditugu baserritarrak gogoan. Gainerako egunetan, sekule eskara azokara joaten. Inork ez daki taloak egiten. Ez dugu asarik, esporrurik, ez indabarik erosten. Zertarako denbora alferrik galdu janaria prestatzen supermerkatuetan aukeran dago eta? Zer esan gura duzu, Peru? Hirian baserritarrak dekoraziorako edo apaingarritzat hartzen ditugula gaurko egunez? Eta gero astu egiten ditugula? Ba bai, zoritxarrez horrelaxe da. Ez gara jabetzen baserritarrek egiten duten lana zeinen garrantzitsua den. Nondik gatozen? Bai, baserritarren bizimodua ez da hirikoa bezalakoa. Baserrian ez dago oporrik. Ganaduak gainera egunero gobernatu behar dira. Esnea eraitzi, gazta egin, bizimodu lotua da. Hori da. Eta ez gara jabetzen horri eusteak duen garrantziaz. Bertako generoa erosita, geureari eutxiko diogu. Kanpotiko ona ekartzen ibili barik, dena inoren esku utzi barik. Geure lehen sektorea zainduta, ingurumena ere zaindu egingo dugu. Bai, benetan ere. Sarritan galduta gabiltzala dirudi. Astu egin dugu nondik gatozen, eta ez dakigu norantz goazen. Aititak kontatzen du gaurko egunez, bere gurasoak Bilbora etortzen zirela baserriko etxandreari errenta ordaintzera. Orduan, San Anton ondoko merkatu plaza zaharrean egiten zen azoka. Bete-beterik egoten eizen orduan ere. Salgaiz eta hotzaraz, saltzailez eta eroslez gainezka. Hegaztiak, madariak, sagarrak, eta genero ugari salduko zen orduan ere. Ara Peru non datozen falta zirenak. Xarifek zera esan du. Eta ze ondo ematen didan. Ondo eman esapidea darabilgu, janztekoek orraskerak edo apaingarriren batek itxura edertu egiten digula esateko. Polito daukala edo ederto doakiola edo antzeko esanahia du. Horren kontrakoak dira, motz, itxusi, txarto, gaizki eman, ondo joan ez. Hona hemen beste adibide batzuk.
Belarritako horiek hobeto emango dizute ilea batuta. Ile laburrak ondo ematen dio aurpegira, gazteagoa dirudi. Bestalde hau dio Xarifek. Zeu ere abarka gerrikoekin etorri zara, Peru? Txaleko eta guzti. Eta guzti posposizioa izen sintagma mugatu baten eskuinean darabilgu lehenago adierazi denari gehitzen saiona azpimarratzeko. Hona hemen beste adibide batzuk. 12 euro ordaindu dugu eguneko menua kafe eta guzti. Etxe berria egin dute igerileku eta guzti. Aurrerago, Xarifek esapide hau erabili du. Ibili ere ezin da egin jendearen jendez. Jendearen jendez esapideak hainbeste jenderekin adierazten du. Izena errepikatu egiten da lehenengoa noren kasuan singularrean deklinatuta eta bigarrena berriz zerez kasuan mugagabean. Hona hemen beste pare bat adibide. Zarataren zarataz hitzik ere ezin dugu egin. Beroaren beroaz ito egin behar dugu. Bukatzeko Peruri hau entzun diogu. Dena inoren esku utzi barik. Esku posposizioa noren kasuan doan izen sintagma baten ondoren darabilgu. Inoren esku. Esku posposizioa egon, utzi eta horrelako aditzekin erabiltzen da. Batzuetan, noren agindupean, noren ardurapean, noren erabakiaren mendean eta antzeko esanahiak ere hartzen ditu. Hona hemen beste pare bat adibide. Erabaki batzuk ez daude geure esku. Ondasun guztiak seme-alaben esku utzita ditu. Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.